Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea. Kaixo, beste behin hemen gaude, zemuduz? Bueno, ondo, gogoekin berriz ere, zuek zelan, Iraide eta Garazi. Errepikatu zue Garazi eta Iraide. Ondo tratatu dizuguelako. Bai, noski. Bai, Hombre, eske... noski. Zer beste larantzungo duzu, no? Tomara aurrean. Bueno, gaurko gaia, erantzunak, erreakzioak, nola reakzionatzen zuen. Bai, Daukazue reakzionatzeko modu konkreturen bat? ba nik nik depende egoera. Baina adibidez, ezakit, batzutan lotza ematen dit, depende zein egoera lotza gehiago ematen ditala, ez? Jaiez, telefonoz deitzen didatenean. Ba, lotza asko sentitzen dit, eta ez dakit zer esan. Gainera, ezakit, gertatu zaizuen, baina badau, ezakit, baldin bada, bulo, ezakit. Baina esaten zuten zareetan, baztegola, como, jendea timatzeko modu bat, eta zan, deitzen zizuten, eta zu, bai, edo si, hartzen duzuen eta esaten duzu, bai, orduan, como que zure baiestapena, bai, eta zure baiestapena, Firman kontratu berbal. hori da. Badakizu zer egiten duan nik nola entzuten ni telefono momentu horretan? Nola duzu. Hartzen du telefonoa, ego... Sí? Osa, nire hau distorsionatzen dut. Aipapa gehien, eta gero gertatu egin zait. Dei importante bat edo garrantzitsu bat izatea. Plan, hola, perdona, te llamo del banco, ha habido un problema, eta jo... Marka tu telebista! Ja, ni horrelakoetan, es que... Mucha lastima. Ni normalean normal esaten dut. reakzio lastimosoak izaten ditut. Bai. Bai. Ni zuzenean eraikot kaixo esatea. Ba, kaixo? Eta zuek nola zer Bai, esaten ni duzue. horrelako zerbait edo gaztereaz diga edo izirik egotea. De hecho, nire aitak hartzen du mugikorra eta holan geratzen da. Eta pasatzen da minutu bat agian bere izirik ego. Aita nor da? Eta aita ez duze esaten. Ah, bai, laisa, oza, ja reakzionatzen du, Bai. como 3 urte geroago, ja, reakzionatzen du. Baina, Ez que, Ja, oikoa No. da, oikoa. Baina, telefonotik erreakzioak, adibidez, albiste txar bat ematen dizuetenean, erreakzio egoki bat izaten duzuen normalean, edo egiten duzuet bizkimarena. eske... a ber, txar bat, egokia, quiero decir, Hombre, pues esaten badizut, Hombre, bueno, atatzen es que nire ama hil berri da. Eta Claro, esaten es más badizu, barreskasiko. hombre, pues no me extraña. O sea, claro, hombre, menuda vida llevaba. normalan geratzen naiz, Puta madre! Hombre, asertibotasun pizka bat, hori da, ni empatia. geratzen naiz, a ber, depende, osea, hori esaten baina ez en plan, ostras, Aizol, jode, barkatu, tal. Hombre, Baina Hobetu naturalki... behar duzuen? Es que ni- Hobetu beharra dago. Zeuek, albiste txar baten aurrean, nolako Beitu, erreakzioa daukazu? urduri jartzen naiz, ze naturalki erantzun nahi dut, baina sentitzen dut beste pertsona pentsatuko duela egiten dudala como ez dakit, esaldi bera beti, ez como din, ez diten badizute, ez dakit zer ba erantzun, no seke. Orduan, Ja. natural izaten saiatzen naiz, baina da como se piensa que hago teatro o algo. bueno, de eso. Bai, agian pentsatuko du etxantzetan nago. Itzigatu duzula erantzun. Jo, beneta, Egiatan Plan- zerotik da igual, básicamente. O sea, bai, edo entzuno, jo, eske nagusia zen, sentitzen dut, es como, no, benetan esaten dut, Ja, jopeta. bai. Baina, bada, como, jo, benetan, jo, eske, ez da bazile, ez da bazile, baina pentsatuko du gesorretan dagoela. Urduri jartzea da nere erantzuna. Baina nora erreakzionatzen dugun gaur berriz ere WhatsAppen bidez jasoko ditugu gauza, jengo gauza jasotzen, eta gure erreakzioa egin beharko dugu. Eta komentatuko dugu. Hori ikusten duguna. Lehenengo gauza bat agertzen da. Bide bat da. Supongo Bai. jarriko duzuela, edizioko lagunek Ikusiko dugu. eskertuko dute seguru pilo bat nire komentarioa orain egin behar duzu, etxerako lanek. Bada, benetan zabiz podcasteko Baina, horrilua. bajarri zeu eta Aizu, entzungo bai, dugu. maite dut podcast hau, por cierto. Pasa zaizu burutik sekula, zer egingo dut? Ze pasako da porrotxekin? Lekukoa batek hartuko du? Porroz nerekin hilko da, Jose Vale. Marirekin. Nere hilkutxa pentsauta okan nola izangoan. Ah, bai? Bai, izango ditu bi zulo eta horti zapata gatako ja. Aia! Eta gero Ostras! Porroz eta Jose Mari batera joango dira. Aia, Eta ni bezala, pues, Mari Motos, da Pirritx eta elkarrekin hilko gea. Bata hiltzen denean, bestia hilko da.
Eta hori horrela izango da. Jubilatu, bueno, nik uste dena ondo bidean pensioak kobratzea iritsiko, gala. Hombre, claro. Baina erretiratu ez, osea... Ez, eh? Ez. Baina nahi dugu desazeleratu. Urtero, ikuskizun berri bat, gai bat garatu, abestiak, atrezoak, bestea, ondo egin nahia. Claro. Horre bai duela presio bat, ez? Eta horre nekatu iten du. Osea, gure lanean ere nekatu iten gara. Asko daukagu egina, bai abestia diala, bai gidoia diala, ikuskizuna diala, bestelakoa diala. Eta, bueno, egin genezakena da, pixkat, hor daukagunatik ere, eta garenatik ere, artifizio ondiri gabe, pues, egin eta gozatu eta harreman du. Jo. Osea, uste dut denoi pene bat digula pixka bat, gure haurtzari izan da. Ja. Wow. A ver. Nik ikustetan neukan egin dute antzerki. Bai, nik ere, bueno, guztirok. Oso reakzio egoekiak izan ditu. A ver, zuek antzerkia egiten dozu, así que ondo geratu. Baina ez duen ikusi behin. Baina, Baina, du berriz ikusten, osea. Niri, iruditu zaidan apeskat gogorra da, bat hiltzen denean besteari bai. Ez que nire, Ez dut harrapatu, hori ez dut harrapatu. tipo, pertsona eta pertsonaia. Baina pertsona ja. Berdina direnez. Osea, Baina ez Ja, dut baina ez da hori. Baina dino besteak, ez dino besteak. berritzeri buruz. Haietako ari da. bati, gertatzen bat dimazio zerbait, beste pertsonaiak ere desagertuko dira, ez dute tarraituko Hori da. erdezkapen batekin. Talde gisa. Hori da. Hoi da. ez Talde du moduan. pertsonai. Bai. Etzun, osea, ni bideoaren lehen partean geratu naiz, osea, azkenengo gauza ez dakit zer esan duen, baina geratu naiz kon. Ba, ez dakit jetzeko dutela nintzen, ni erritmoa, bai. nekatuta dobela. Ja hori bai, bueno, bai. Nekatuta dobela eta erritmoa jetzi behar dutela. Ja, Traia asko ematen dute hau. Eta jetzi dute ritmoa, dena dela nabaritzen dira mas lasai. Bai, egin zuten beken Bai. norabaiteko agur moduko. Zabi eta Dei egon ziren. Zeraire eta biok, Baita, baina voluntario moduan, eta bai, egia da, Bai. nuela Instagramen. bai, egia da. Egia da. Bai, haietako bat gainera perrituztu dut, mantzatu egin duela ritmo eta batzuten ez da gola. Bai, ba, ez nikien. Ba, Dago super out. informatu. Ja, berko gara ikuskizun batera, igual. bai, baina jarraitzen dituzte egiten edo. Bai, jarretzen. Bai, Zerrego batean, eta ja Patxada. mas low, baina bai. Pues que txikango goratzen nintzen, osea, gurasoekin jutea, baina orain ja, klaro. Bai, nik ez nintzen inoz jun, zoritzarrez. Ez ninduten eraman. Ez da barakaldora torre zirenean ere? Que lastima. Ba, urtero datoz antzokira, así que zerrera bat erosi zakezun. Bai, Eh, nengo naiz. Eta nire ne bat no zikiara mango excuses. dut. Guztio, No excuses. biriki, bai, hori da. Nik uste, Biri- ez biri- claro. Bai, bai, birik guztio izango. gango gara. Tan kale elkarriztu. Jarri urrengo bideoa. Txeko. Venga, urrengoa. Ondo zaude, Nobita. Lasterketa uzten ez badut, jakingo nago. Orain ere negarrez. Ordu erdi garota. Ama, honek eta honek nahi dute zuzea aitea Nobitana eta hola eta. Bueno, hori indegu bainik eta baianek pilo bat. Baina ez umekine. Pertsona helduekin. Bai. Dizuegu. Universitariokin Bai, eta hola universitarioekin indegu. ere bai. Hombre, ne, Oxe. ama, ja urtiak pasata eta kalerdian eta Nobitan nahi. Eta batzutan hori ere lotzen baten dizuta. Bai. Askotan indegu. Hartu mobila eta ama bidali zuen eta. Neska batek esan zidan, aizu, gure laguna ezkontzen da eta despedida daukagu, neskak. Ilusio handi ingo lioke Doraemonen ahotsarekin mezu bat bidaliko bazeniota. Egin nion, eta bueno, uste dut, harrituta gehatzen zea. Baina oaindikan gaur egun alabak esan zian ama, laguna daukat oposaketa egin ditunak eta hortxe dabil eta zortea bidaliko diozu eta Niri unkigarria egin zaidana da, pertsona batek esan zidan aizu, mutikotxo bat ospitalean dago eta Doraemon asko maite du, WhatsAppez bidaliko zenioke mezu bata, nola ez ba. ezin naiteke geldi egon! Ni ezin dut ikusi seria ondoan. Hori jakin da, Ez que Nobita señora bat da. Wow. A ber, nik ere ikusi nuen, Drama zaizu. baina ale harritzen du, Osea, ez nun espero. Señora. Baina, kristona da, Bai, zeina gehitea hotza. Ni Doraemonena banekien. Ze badakizu zer Doraemonen ahotsa irukien sorginaren ahots berdina da. Peneta? Aktore berdinak egiten du, bai. Noren, barkatu? Irukien sorgina emakume bera da. Esango nuke, Aikeen. esango nuke. Bai, bada. Eta gainera du ahotsa aldatzen, entzuten baduzu Doraemon da. Wow. Bai. Doraemon da.
Bai, gero. Beste kontestu bat dirudi. Ez dara kontuan. Bai, ez dirudi. Ja, iruki. Zer gustatu bideo ikusten? Ja, asoziatu egiten dut tirina. Asoziatu egiten dut pertsona horiekin eta ezin digu. Bueno, baina jarraitzen duzu Doraemon ikusten. Batzutan bai. Bueno. Batzutan bai. Fapina defendu dut, orain permeranen, pues... Baina aldatu egin dituzte ahots batzuk. Esnea eta zera jaten. Ya está bien, rekuperatu aurreko ahotsak. Ez ditut ahots berriak nahi. Nire haurtzaroko serie batean. Claro. Ez, ze ohitu naiz. Claro, ohitu. Eta ja, nire zo gustate. Beitu bilatu dut zorgina, entzun nahi dut, benetan. Nik uste dut badela, Ahora igual ridículo máximo. Hitz egin bitartean. Ridículo máximo. Nazizun berezberdina. Ez dakitze aurrera jarraitu beharko genuke, grazi. Gero jartzen dugu, deskargatzen ezagitartean. Ikusiko dugu rengoa, venga. Gaur no, kabreuta eta marrauta. Hasi egoizuet top bat gehien gorrotu ditudan gauzekin. 3. postuan ota. Es que no puedo, tío. Emateiten rabia ordaindu behar izatea nire hirian aparkatzagatik. Gaina parkin baten izango baritz, bueno, pero kalean aparkatzagatik. Eta gaina dakatolako kruzada personal bat, boikotatzen dut absurdamente ota y no gano para multas. Zagi jazan multarrak dituten. Fakota. 2. postuan Donosti Bilbo autobuseko Zarautzeko parada. Suhiltzaien biribilgunea. Dena ja lo hartu duzu Donostiko irteran eta 20 minututan esnatu behar suhiltzaien biribilgunean. Eta lehenengo postuan dueli gabe trikaunt. Osea, ez dut ulertzen. Baiet, nire lagun esatute dela nik praktikante ez delako joiz ordaintzen, eta gero tokatzen zaitela ordaintzea de golpe, baina claramente salgo a perder. Osea, trikauntek gorroton hau, beti, kontuak eginta ikerdebea patxi, 506 euro. Los cojones. Zuei zerk. Eskerrik asko. Nire direktoreko Trikaunt. Oso erosea da. Bizun bestela. Normalean, lagunekin gatzen zaretan, normala da ez dakit, ni edariak edo erosten ditut, zu pizzak ez dakitetan hasten dira diru kontuak. Orduan, zu aplikazioan sartzen dituzu norberaren gastuak, eta aplikazio berak egiten du, ez dakit nola zan. En plan, banaketa. Bai, balantzea eta zatiketa dibidez ni 10 euro ordaindu baldin baditut. Aitzolek 2, iraidek ezer, tatu. 24, karo, desberdintasuna dago orduan. Eta esaten bizun hori ordaindu behar diozun, eta ez da pagago patrocinatua Trikauntengatik. Ojalá, nahi baduzu komentatu, Trikaunteko lagunak, yo os hago publicidad, me encanta Trikaunt. Benetan, bai. Ni oso txarra naiz matematikekin, eta errastu dit bizitza. Eta naiz tipika pertsona bat nahi izkiotela bueltak, eta ez dakit kontatzen. Eta jasotzen ditut bueltak, eta nire reakzioa esatea beri. Sí, oza, como que lo miro. Kontuak egiten garriko baina ez da gian. Oza, nire jasotzen ditut bueltak, digo, mugitzen dut txampon batzuk, en plan, porque parezak eta horregatik beti tarjetarekin ordaintzen dut. Ya está. Ez dago teatriorik. Zarautzeko galtokia enanik ez dut harrapatu, osea, gera, ateratzen zen autopistatik, eta dago rotonda bat, eta usten dizute Zarautzetik gainera nahiko urrun, osea, erdugunetik urrun. Ez ziren egun Ez zira, da como, nengoiko buskoltokia bezala. Bai, batean, osea, kalean, markizina horiek, eta hori da. Utzik dagoela, osea, medio de la nada. Bai, osea, aiatzen zaren ikusten duzu kriston hilara, eta listo, osea, normalen ez dago ezek, hortik da, ez? Zein da zeuek gehien gortatatzen duzuen top bat, ez dugu topo hiergu imosteko koloko ben. Orokorrean, gauze. Bai, tipo hau esala jonduen moduan, Trikaut. Trikaut. Que lastima. Mina daukazu, haindik, Ofensa pertsona dolat bezala. Ze gorrotu dut. Top bat, eske, hain orokorra. Ni gorroto dut, adibidez, eta asko gorroto dut, nire aurretik kalean, geldoago doan jendean. Eta gainera, kale guztia okupatzen du. Osea, Mariasun, muévete. Osea, muévete. Kalea ez da zeurea. Pabila. Ezin du. Bueno, baina, atzo bat badagarrian, motel doala. Doraemon, nobita balitz, siquiera. Nobita balitz, todavía, baina... Barkatuko nuke, baina egia da batzutan. Gorrotu da gauza bat, nire erroa da, baina gorrotu dut berdin da metrora korrika jutea. Nire gertzen zait. Entzun, eskailea mekanikoak korrika geistea. Eske ez dakit komentatuko dut hau, nire bakarrik gertatzen zait, eskailea mekanikoak ikusten dituanean, begiratzen dituanean eta azkar noanean,
marrak nahazten zaizkit, eta ja ez ditut, ezberdin, eskaloiak eta gelditu behar naiz. Efektu optiko bat egiten du. Eta ez ditut ikusten, eta gelditu behar naiz ona, digo, ja no veo. Eta, karo, korrika nagoenean, eta gero ja metroa llegatu, eta... Ba, horrekin lotuta, metroak galtzearekin TikToka baduzue, jakingo duzue. Ez daukat. Komentatu, Aitzol, TikToka sortu behar duzu. Ez, nabila egiten deskonexio bat zaretatik. Ah, bueno. Baina hori beste gai bat da, ez da momentu honetan. Ja, izin, horri buruz. Ez da momentu honetan. Bueno, badago kontu bat sortu zena ja aspaldi, eta dedikatzen dira jendea grabatzera metroa galtzen. Ke mala. Osea, grabatzen dute jendea korrika, eta izte diateak, eta jendean plan... Ke satisfakzion. Eta jendeak, en plan, disimulatzen talan, baina boazet zartu eta espero nire bizitzan ez gertatzea hori, eta ez geratzea grabatuta, barkatu. Agian TikTok egingo dut, zu grabatzera bakarrik. Ba, gorrotu dut, baina ikusten badut bideoa. Agian agertzez zara. Baina, ojalá. Hori badakizu zer den egoera hori ikusten zula besteen sufrimenduak zuri on egiten dizula. Alemanek daukate hitz bat, eta ez dut ondo oskatuko, era Straderfaud, horrelako zerbait oso hitz luze bat, eta da, konkretamente, besteen miseriarekiko ongizate bat sortzean. Metroa gatzen zuenak, kajaten zuenean, ero, etxan zaudena eta jendea ikusten zula kaletik aterkirik gabe, niri pena baten dit, osea, pena pizkatza baten baten dit, ze azkenean... Ez duzu gustatzen, nola gozaz? Ez, nik aipatu dut dagoela kontua sortuta, baina niri beldorra baten dit, ni grabatzea ere metroa galtzen. Osea, pobre jendea. Ez da gaiztoa izatea batik, baina nire gertatzen zait, badakidala, gertatu zaidala, gertatu zaidala, eta dinor, podria ser jo perfectamente. Gainera daude gauzak eta gauzak, gauza bat da metroa galtzea, eta beste gauza bat da barregitea, jokze, desgrazia supera hundi bat. Absolutamente. Osea, claro. A ver, esan beharra daukat, Instagramen batzutan, ateatzen zaizkidala bideoak jendea irristatzen denean, patinekin eta es el demonio naiz, baina eske ezin dut, osea, bai, infernura noan de cabeza, baina eski gusten dut, eske ezin dut. Eske gainera ez da irristatzea talurrera, ez, agian 5 minutu dago irristatzen holan, eta ez da erortzen, eta gehiago kortean, pumba! Pelea entra la dignidad eta ridículo máximo egitarena. Bai. Eta ezin dut, ez como... Eta epatu Doraemonena, deskargatu duzu ja? Bai, baina ez dakita bestia den. Baina ez dut, abestean zorgina duzuet. Vale. Kopetaro, da konexio. Pues es lo que hay. Zeu iraide gehien gordatzen zuen gauza, top 1? Matematikak. Buah. Literal, esaiok. Matematikak, baina matematikak kontzeptu moduan, matematikak ikasgai moduan? Ikasgai moduan. Ba, definitu, osea, zehaztu. Osea, eski betianik horretu ditut. Zarelako ona, edo kostatzen zaizulako, edo ez du josulako zentzurik topatzen. Ez. Osea, ez zait gustatzen bateriz, eta eski egin behar dut, baina ez zait gustatzen bateriz, osea, ez dakit daukat txikitatik gorroto bat, es como, no, es... Ni eta matematikak gara algo kompatible. Ez dugu funtzionatzen. Pentsatu duzuria zure top 1. A ber, ez daukot oso argi. Ez dakit. Gauza ez izan behar da. Esan duzu zurea, Aitzol? Nik bai, esan dut. Ez dira zoen zuten. Kanago izketan. Ez duitz egiten duzu izan. Komentatu egin dut, jendeak aletik ni baino geldu gara. Osea, hitz egiten duzue, erantzuten digazue, y es hablar con la pared. Ez, pasako gara urrengo bideora. Paso. Hau nire ezagutzen dut, nahi esillero. Bai. A ver, niri bilatzen aniz bideoa, eta ez dut aurkit. Bai. Dantzertikoa, bai, nahi esilleron. Zer egingo zenuke zure biluzi bat zabaltzearekin mehatxatzen bazaituzte? Edo zure gorputzaren inguruko komentarioak egiten badituzte interneten? Indarkeriaz betetako komentario guztia hauek identifikatzeko Emakundek bere ziberjazarpenaren gida berria argiteratu du. Ziur nago egun hauetan zehar argazki hauek ikusi dituzuela interneten eta galdetuko duzu zer da hau, zertarako balio du. Bueno, bereziki sare sozialetan denak ez duelako balio. Ke? Ba, nik ez dut ikusi sentitzen dut, Emakunde zure kanpaina ez da ailegatu. Barakaldora ez da heldu. Bueno, gure mai honetako jendeai ez zaigu heldu. Baina gai serioa da, osea, que bai, aldetzen du, zer egingo zenuke, buah.
Gozo latza da. Osea, niri gertatuko... Balitzai? Buf, balitzai da... Balitzai. Niri gertatuko balitzai. Balitzai. Zu niri zatzaizkit. Hoizeta. Zu niri zatzaizkit. Ba, ez dakit, zer ingo zenuke, baina se me caía el mundo, osea, se da, osea, como gauza super... Orain delitua da, lehen etzen delitua, baina orain bai. Eta duela... Duela oso gutxi, eta denuntzia daiteke lehenez, baina hori, klaro, difuzioa ja zentu kontratu, Difuzioa... Ez que, gai hau, adibidez, WhatsApp taldeetatik mugitzen dena. Batzutan oso latza da, eta adibidez, ezakit esagutzen baduzun Marina Marroki, idazle bat, idazle eta aktivista feminista bat, beraren hitzaldi, de hecho, duela super gutxi barakan egon zen, haren hitzaldietan aipatzen du hori nahiko ohikoa dela nerabeen taldeetan, pues adibidez, nesken nesken edit biluziak como partekatzea, edo, adibidez, zure klasean da uneska bat, eta... Ez dela egia, ez? Bai, iaren bidez egiten duten. Bai, hori da. Sakatzen dizu sorpegia, eta ematen dizu prompt bat, eta sortzen dizu... Eta adarra jotzeko, nahi duzuna. adarra jotzeko egiten diozu edit bat, eta partekatzen duzu zure klasekidekin, edo... Eta, eske kriston erasoa da, eta... Bai, gertatzen ari da, bai. Oso gaiztoak gara, Bai, nire ustez, honen erru handia badu pornografiak. Pornografiak nerabengan eta aurrengan duen impactua, eta eragiten duena, ezagit. Nik berbideratzen du gaia, momentutxu bat. Errua dauka pornografiak, ala pornografiarekiko dugun erlazioa eta eziketan. Galdera ona. Artikulu bat iraborru nuen eta askar bukatzen dugu, hau gailatza da, baina ikasi egin dugu nolabait Disney pelikuletako printzesak gezurrezko gauzak direla eta fantasia bat dela. Bai. Eta kostitu egin zaigu, eta gure aineko jendeari ez, baina nagusiagoi bazeukaten lo del Príncipe Azul eta horrelako kontua barrenatuago beste mundu batean. Komentatzen zen artikulu honetan, agian egin behar genukena da eziketa hori ere egitea pornografiarekin. Azkenean fantasiazko kontuak dira. Claro, hori da. Gero, rolak nola agertzen diren emakumeak, horretan, oso gai latzara. Claro, nola saltzen diozu gezurra dela 8 urteko mutil bati, de hecho, 8 urterekin edo hortik hasten dira pornografia ikusten, beraz, zaila da. Baina zer da betu katzea? Azkenean pentsatzen badugu, alako umeak esten direla sexuaren ideia horrekin eta violentziaren ideia horrekin, nahiko arriskutsua da, jarraitzen badugu egoera hori ez saieste. Eman garbitzeko ambientea. Hurrengo bidea ikusiko dugu. Azkenan. Venga, azkenan. Iruditzen zaren soldautarena eskutatik joaten daukagula. Ematen dau soldautik espadozu egiten ezarela inor. Eta gainera egin behar duzu zozerra hundizia, eta zenbat hundiago beto, eta zenbate gauza bat jaipa sortzea lehengo. Oso garrantzitsua da gaur egun jaipa sortzea. Eta, Fermin Muguruza ikustera noaz, ez dakize, pero si tú has sido de Laura Pausini toda tu vida. Zuizan zara Laura Pausini eta bapatean, eta egia eta dano nahi dugu, ze karo, danogoa ze historik, ze danogoa zara, eta denak doazen ez nik ere joan behar dut, eta nire zemelabape joan behar dabe. Dareto txikiak zer? Ze gertatzen da areto txikiekin, ez? Urte osoan zehar dauzen kontzertuak eta bebai, ez? Areto txikietan garrantzitsua da horretara joatea, ez bebai. Pizkat burua joten ari zaigu soldautarekin. Nik ez dakit norden Laura Pausini. Esan dut Laura? Esan norden Laura Pausini? A ber, barkatu, ni inkulta. Ni bai. Agian da gazteak garelako, ez dakit. Osea, a ber, nor da bela. Italiako abeslari bat oso famatua. Momentu honetan Italiako abeslari bat pentsatu behar baldin baduzu emakumea, Laura Pausini. Directamente. Paltrivial, galdera paltrivial. Gorde trivialerako. Ni guzti zauz nagoa, goitiagaz. Ni unpopular opinion bat daukat, horren inguruan. Eta hitz bakar bat esango dut, eta no voy a callar.
porque va a ser un bombazo. Bueno, beraz. Mitoaroa bat, bi eta hiru. Bai izan dela bombazo, bai izan dela bombazo. Akabo. Dut kontu. Wow. Funado? Peio sentitzen dut, asko gustatzen zure musika, benetan produkzio moduan oso erakargarria egiten zaidala, baina txiko egin duzu bat. Bigarrenean egin duzu abezi berdinak, corazón. Eta jendea joan da, perfecto, fenomenal, Mitoaroa 3. Qué fuerte. Nik izan ditut liskarrakoren inguruan. Ez dut Peiorekin liskar bat izan nahi. Ez daukat zurek kontrara ez, baina iruditzen zait, Mitoaroa bat, bi, 3 dela honen laburbitze egokiera. Baina eske egia da, esaten diona. Osea, guaia da holan makrofestivaletara juta edo kontzertu handietara, baina ez dakit, zure auzoko kontzertu batera edo kontzertu txiki batera edo talde lokalak ikustera edo talde txikiak eta ez oso ezagunak, ez dakit ondo dago, ez da? Zenpentzatzen zu. Beharrezkoa da, Bai, eta sustatzea hori. Ez, bueno. Osea, beti joan berzarela handiaren bila, ez? Claro. Bai. Hori da. Bai, eta gian garrantzi asko ematen zaio horri ez dakit. Nire inguruan ez hainbeste, osea, nik bai guztu dela, sustatu barri dela alako talde txikiak, ez ezagunak, herrikoiak. Baina hori, ez dakit alako Sold Out, Beck, hori, nola ditzen da Bilbokoa, Bilbaoari. Miribillera. Miribilla. Hemen utzi behar dugu. Denbora joan zaigu, scroll egiten, ni normalen gatzen duen denbora asko scroll egiten, eta gaur... Asko egiten dugu scroll, gaur eredu bat izan da, scroll. Orduan, espero dugu, gure scroll guztiak zeuek ikustea baita, scrolleatu gure sare sozialak, Instagrama eta TikToka, eta komentatu, eta nahi duzue, bat bidali, Peio reparaz nahi baduzu etorri eta zure burua defendatu, ni asko eskortuko nuke. Eta benetan nahiko nukeela zure buruarekin, zeurekin hitzekin, Mitoaroaren inguruan, eta agian idei aldatzen dut. No sé, quizás, izan daiteke. Bueno, eta listo, ya está. Oso sok handi izan da. Agor Birikiko komunitatea eskerrik asko ikustagatik. Eta horrengo arte. Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea.